zer egin dugun, gure burua ezagutzera eman, lehenengo eta behin, Otxarkoagan dauden taldei gure burua ezagutarazi, eta horretarako egin genuen aurkezpen txiki bat, auzo elkarteen aurrean. Gero jai bate ospatu genuen, martxoan, eta orain Euskaraldiaren kanpaina edo Bilboko kanpaina honetan nago gaude buru belarri sartuta, eta laster datoz Otxarkoagako jaiak, eta espero dugu hor gure presentzia jartzea, eta ikusgai jartzea Euskaraldiaren espiritua. Gaur espero duguna, gutxienez lagun batzuk batzea eta ikustea eta ez dakit, igual ez dugu espero jende asko etor dadin, baina gutxienez, igual hori laguntzaile moduan igual batzuk apuntatzen badira, ez orain, baina igual iraitik aurrera animatzen badira etortzera edo zabaltzera haien lagunen artean, horrekin nahiko, edo beste batzuek animatzen badira gurekin taldean egoteera, ondo ere. Baina, gutxien ez etortzen badira ez dakit 6 lagun, nahiko, eta ja 6 lagun hauetatik ja izango dira 18 bi aste pasata uste dut. 10.000 biztanle dituen herri honetan, 1.771 euskaldun omen daude, ia 3.000 ia euskaldun, eta etxean hitz egiten dutenak 150 bakarrik, euskara hutsez. Orduan kontua litzateke, euskaldun diren ia erdi horietatek, euskaraz egiteko ohitura hori pixka bat horren hasia ereitea izango litzateke gure ametsa. Eta, euskaldunen presentzia areagotzea, eta, potentzial handia dago, hemen jentea oso jatorra da, taldeetan antolatuta dago, eta nik uste dut gogo handia dagoela gauzak egiteko, auzo mailan. Hori alde batetik, beste alde batetik, gure zailtasuna da, ikusten ez den jende guzti horien gana heltzea, ez? Ikustu ez, batez ere da, hori geunden komentatzen lehen hori kafe hartu bitartean, eta nik uste dut Euskaraldia dela oso, dauka eragin simboliko bat, baina batez ere daukana da praktikoa. Da, hasi eta praktikatzea, porque azken finean izango da oso erraza da, hastea. Ikusten baduzu norbait euskara dakiena edo dauka txapa edo ez dauka, asuntoa da, hasiko zara euskaraz egiten edo norbait egiten baizu euskaraz, ahal baduzu, jarraitu. Izango da oso hori motibagarria eta erraza. Eta horregatik nik uste positiboa dela. Gutxi gora bera, berbaz, 75 pertsonaren gana heldu gara, nik uste dut denek ezagutzen zutela. Gutxi gora bera zer zen, eta nik ez etzik ez dut jaso inoren gandik. Eta prestutasuna, igual bebai, ez da igual gaurko bilerara ezin etorri edo lan jarraitua ezin egin. Eta gero elkarteetan ere, elkar lanerako ikusi dugu, ez? Jarrera nahiko positiboa.